Abenduak 21 San Tomas eguna dugu gaur eta Bilboko areatzara aurreratu gara giroa ikustera. 276 postuz osatuta dago aurtengo azoka eta denetarik topa dezakegu bertan. Gozoak, barazkiak, gazta, fruta eta zelanez gaurko eguneko protagonista diren taloa eta sagardoa. Eguraldiak lagunduta goizeko lehenengo ordutik Bizkaiko txoko ezberdinetatik etorritako 100 lagun hurbildu dira. Goizeko 10 ireki ditu ateak azokak eta osteguna izan da ere gaueko ordu txikiak arte luzatuko da festa. Nondi zatozte? Ni izatez Bilbon bizinaz. Lezamarrean az, bai Bilbon bizinaz dela urte asko. Eta hemen zauzie postuan inguruen? Ezagutu egiten dugulako Iñaki. Eta bueno, beti etortzen gara. Zauzitzu hartu eta gero gundatu ikusi. Bueno, gaurko plana da lehenan gordue politena izaten da eta bueltatzu eta egitea. Hori da, baien hitzat aldatu inda pilo bat. Lastimia hor dekot, penatzua hortze daukat, aldatu indala. Askore polita guazen, naturala guazen lengoa. Gaur egun dana da talo eta txorixo eta iso eta talo, eta baserriko generua gero eta gitxeu dau. Gero eta negozio kutsu handi hau deko. Lehenengotan egoten zen, baserriko jende etortzen zen, etxeko 3-4 gauzagaz, ni badakit aurrera egin behar dugula. Hori badakit, bai ondino ezin dugune itxi da galtzen geure baserriko hori, gauzatzu hori. Eta urtera etortzen zarie? Neure lehenengo urtie da, así que ez lehenengo urtean. Zuek? Herriko txerrizen txorizoak egiten, Magalarten, mila 13 urte darote hemen. Eta Magalartek 1958 urtetik daue txosna jartzen. Osa, hemen ederto. Osa, kortzenaki. Eta ikusi duzue aldaketari gainbeste urtetan? Bai, gu plaza berri negote ginen hasieran oin hemen, eta bai, aldaketa bat dau. Osa, jende estiloan eta, danatan, baina, urteron aldaketa edo aurre egin edo, baina, politxo oinagarren jai giroa dago eta politxo dago. Bai, goizeko lehenengo ordutik ikusten da jendea badabilela. Zazpietatik gauza hemen edo eta ja 8etan ja jendea talo bila egoan da. Osa, jendeak idatzargailua jarri du Santa Tomasera festeko, bai, ondo. Eta gero, luzatzeko asmoa? Bai, gu gauzu beharrean hemen, 8eta arte. Eta gero ja, batu eta ordan ez dut uste larra egin luzeteko dugunik. Hemen inor, ez da ginen. Animo, bai. Esan digute, taloa eta sagardaz gain zeo zer gehiago dagoela hemen, baina kostatu zaigu topatzea. Bai, hemen diko gaztaile eta jogurretik guz hemen. Eta nondik zatoz? Etxanotik. Eta urtero etortzen zara San Tomas azoka honetara? Bai, aurten jada bigarren urtie da, aurten ona gatozela. Eta zemuz joan da aurreko esperientzia eta ze espero duzu gaurko? Ondo, igezko oso ondo joan da aurten be egun ederra dekogu, así que asko saltzi espero dugu. Eta ibiltzen zarete azoka eta? Bai, azken baten guke salmenta duzuna egiten dugu dana eta bilten gara azoka. Eta hau izan da normalien biziko fuertiena. Eta zein da zuen produktuen berezitasuna, zer deko gazta honek? Bai, azken baten guk egiten dugu kate guztize. Bai, segiagon, gure transformazioa eta salmenta duzuna guk egiten dugu dana. Ez teko inunga deitiborik, ez teko ezebet. Orduan kalitateko produktu da. Dugera itziarra. Nondik zatoz? Bilbotarra naiz. Da, ikusten zaituztegu hemen goizeko lehenengo ordutik ja martxa hartuta. Bai, gainera hauek ikasle ditut, euskara ikasleak, eta etorri gara, segiro dagoen ikustera, ni gaztatxo bat hartu dut, hauek, taloa ja janda, sagardoa edaten,
eta, bueno, giro asko gozatzen. Eta urtero etortzen zarete? Bai, urtero. Ez? Zuek ere bai, ez? Bai. Ah, bale. Eta zer dauka berezia San Tomas egunak? Bueno, ez dakit, giroa sortzen du, ez? Bilbo batean, ez? Hiri batean, ez? Azkenean, baserriko produktuak, baserritarrak, ez? Pixka bat, euskara entzuten da toki gehiagotan, ez? Eta bueno, polita da hori. Eta ikusi zaitugu jantzita, bai, momentuz ez dugu askorik topa. Ez, nik ere ez dute jende asko jantzita ikusi. Eta nik esaten dut, bueno, sasoi hauetan hori aprobetxatu behar dut hau ateratzeko, bestela ez dakit noiz erabiliko dudan, ez? Eta orduan, gaurko plana? Gaurko plana, hemendik bueltatxo bat ematea da, eta gero txanda bat egitea Txosnan, beraz, ja, egun naia eginda. Oso ondo, disfrutatu eguna. Vale, eskerrik asko, agur. Santo Tomasetan sagardoak, arratzalde inguruen protagonismo berezi egiten dugu. Gazten artean gehien bat, jenti badabil, gero konsuma sagardoena apurbete gerotxo hau azten da. Apurbete ja eguerdi bueltan taloagaz eta, hostin, juergatxue botateko sagardo ez da eraritzarra. Nik pentsa dute, berezitasuna, naturala, baserrikoa, sagarra nahiko selezionatu eta ezagutu produktua eta nik pentsa dut konfiantza askoa dela. Bada garaia orain sagardoa edateko? Urte guztien. Oin igual, San Tomasetan, folklore moduen, folkloretik aparte sagardoak berez erari egaukitze da. Esperantza, sartuta zainetan, etorriko da azken finean, bularra biztan, nere konkistan zaldian. Ondo, intzia izi da, justo aiatu gara ona. Eta ze plan gaurko? Momentuz badakagu turno bat, txerria eta indabak banatzen eta gero parra jarraitu. Eta zergatik gustatzen zaigu hainbeste San Tomas eguna? Ez dakita, giroa, jendea, gaina da pixka bat gabonak baino lehen lagunekin topatzeko egun ona. Eta janari ona bai, ez da? Pixka denetarik dago.